Atzo arratsaldean berriro ere berri latz bat izan genuen Euskal Herrian. Bikotekide ohiak 45 urteko emakumea erail zuen Pasai Antxon. 2024ean indarkeria matxistak Euskal Herrian uzten dugun 6. erailketa matxista da. Lehenik eta behin Euskal Herriko mugimendu feministatik gure babes eta elkartasun osoa adierazi nahi diegu senide, lagun eta gertukoei, zuekin gaude. Urteak daramatzagu salatzen indarkeria matxista egungo sistema heteropatriarkal, kapitalista, arrazista eta koloniala sustengatzen duen egiturazko arazo politiko eta sozial larria dela. Astebete besterik ez da igaro, kaleak hartu genuenetik, azaroaren 25ean, nahikoa dela aldarrikatzeko, baina erailtzen jarraitzen gaituzte, emakume izanagatik erailtzen gaituzte, eta hemen inor ez da ari beharrezko ardurarik hartzen. Miren Elgarrezta, emakundeko zuzendaria, entzun dugu protokoloak ondo funtzionatzen duela esaten. Zer da ondo funtzionatu duena? Leonorrek salaketa jarria zuen eta indarkeria matxistaren espedientea zabalik izan zuen urte batzuetan. Horren ondoren, gizon horrek berak eraildu Leonor. Nola egin dezake emakundeko zuzendariak balorazio hori? Indarkeria matxistaren azken ondorio lazgarrienak eta ikusgarrienak erailketa badira ere, indarkeria matxista sistema oso batek babesten du eta gure bizitzako alor guztietan eragiten digu. Emakumeak soilik emakume izateagatik eraitzen gaituzte. Horren aurrean neurriak ipini eta arazo larri honi dagokion tamainako dimentsio politiko eta soziala eman beharrean, egungo instituzioen pasibotasuna eta jendartearen konplizitatearen ondorioz, urtez urte emakumeen aurkako erasoak betikotzen dira. Indarkeria matxistari aurria egiteko lehen mailako arazo sozial eta politikotzat hartuta izan dadin eskatzen dugu. Gure bizitzak daude jokoan. Honekin batera, autodefentsa feministarako deia egiten dugu. Bizitzaren aldeko apostu erradikala egiten dugu. Eta badakigu antolakuntza eta autodefentsa izango direla gure tresna eraginkorrenak. Feministok erantzuteko prez gaude eta antolatzen jarraituko dugu. Eraso guztiak salatuz. Lotza eta beldurra bandoz aldatzen hasi da. Eta martxan jarraituko dugu, elkarrekin, borrokan, denak aske izan arte.